Orduan zuen etzien hitz egiten zan gerrari buruz eta represioari buruz. Agutxo baina. Bai, egiten zan. Da, gero bai gizia. Gure amape parte txarra pasako bat, ezta? Ara joen eta gero, ez? Fratzien eta gero, oso txarto. Baina esan lik eze, bintzet fizikoki eta gogorren haike pasako bat. Txako guztetan, txaki guztetako, baina ero gu mie ginilako, ezeban gure ero, ez dakinik. Txartialura, hiru umeaz, da, que suena beratzu urte izkion kaskela. Bai, gure ama soltera hauen. Soltera hauen, baina beste hiru ume pesan. Eta zeti bizi ziren Aurora eta... Josten etxean. Ordua jostunek, gara joen dirue. De la mañana a la noche. Baina hiru alaba, seme bat eta alaba bi. Hiru. Oin, bizi ginen, mile, familia bat, alakarraz darnoko. Karo, ez da atzu esan. Arra bariko txie, antizizan. Antizizan. Baina jente piloa bizi ginen. Zer beste aukerik.